Bederatzi salaketa aurkeztuak Baionako auzitegian asteazken untan berriz ere Ipar Euskal Herriko zenbait eskolatan gertatu tratu txarrengatik. Bortizkeria sexuala izan da, hori nik bizi izan dut, eta hirugarren gauza, bortxaketa batzuk izan dira. Nik badut hurbileko baten lekukotasuna. Izpurako eskola publikoan izan zen duela 50 bat urte, akusatua zendua den irakasle bat. Konten zeren duela 2 aste oraindik bakarrik nintzen, nik dut lehen salaketa, hori artikulu baten bidez eta elkarrizketa baten bidez anonimoki salaketa egin nuen, eta hor ikusten dut 5 girela, eskola bereko 5 salaketa, orduan biztan dena pozik niz, hori zen helburua. Izpuran salaketa bat izan zen jadanik, baina gerokorik gabe biktimek bide luzea egin behar izan dute burua berriz altxatzeko. Ni orain lasainiz eta hortako ere gainiz mintzatzeko eta salaketa hori ezartzeko. Eta espero dut beste batzuei emanen dietala gogoa edo indaja espero dutana hori da. Eta segur da kasu gehiago izan litekeela. Kontuak egiten baditut, 25 ginen ikasturte bakots, irakasle hori bederen 20 urte segonda eskola horretan, 20 edo 30 urte artean, beraz kontuak egiten badira argitzekoa da. Egi osoa eskola horretatik pasatu da, ez zait iduritzen eraso horiek nirekin hasi direla eta nirekin bukatu direla 2 urteren buruan, ez dut uste. Olakoetan aideen sustengua baitez badakoa. Amak errandit, bai, aintzina, garaia da, afera hori ateratzeko, sobera hainitz urtez gure barnean izan dugu eta ez dugu aipatu eta kontatu behar da. Horrek ere indarra eman dit, biztan dena. Indarra beti aintzina segitzeko eta xutik egoteko hori baita garrantzitsuena.